Nerea Erreparaz, kazetaria zara, gaur eguneko aurkezlea, ongi etorri Japera. Eskerrik asko. Ze titular jarriko zenioke Nerea gaur egungo munduari? Aldakorra, esango nuke. Izugarri gainera, hori jarriko nioke. Oso aldaketa sakonak eta azkarrak ari direlako gertatzen. Eta zuri dagokizu hori kontatzea egunero. Noiz eta nola erabaki zenuen kazetari izatea? Ez nuke esango txikitatik erabakita nuen zerbait edo bokaziozko zerbait izan zenik. Egia da etxean badudala erreferente bat, lehengusua Mikel Reparaz, bion lankidea, eta horrek beti erakarri ninduela, ikustean nola ibiltzen zen, bere garaian, bereziki munduan gauza desberdinak kontatzen, gatazkak, hauteskundea, bake prozesua, eta hori iruditzen zitzaidan pasada bat, ez? Eta hori beti hor eukin nuen, belarri atzean, baina egia esan, karrera hasi baina apur bat lehenago erabaki nuen. Ze aurretik ere, pentsatutan eukan edo gustatzen zitzaidan itzultzaile izatearen hori, ez? Itzultzaile igual, ez dakit, Europako Parlamentuan, olako zerbait, ez? Orduan, azken momentuan izan zen. Orduan ez zenuen imaginatzen aurkezle izaten amaitzea? Ez da gutxiago ere, ez. Nolakoa da zure egunerokoa? Kontatu nolakoa da zure lana? Badago lana, behin ETB-ra iristen naizenean hasten den hori, eta gero beste bada etxean eta etengabe egiten duzun hori, ez? Azkenean, aktualitatea jarraitu behar duzu, etengabe ibiltzen zara bat eta beste irakurtzen, ikusten, eta gero behin ETB-ra sartzean, errasenetik hasten naiz, alegia olako prestaketa lan bat, jantzitegia, makillajea izaten da, eta bar, eta gero egiten dugu bilera editorearen laguntzailearekin, realizazioarekin ere bai, ikusteko ze forma eman behar diogun egun horretako albistegiari. Ze gai, ze enfoke, nork egingo dituen, nola egingo dugun, nolabait gorpuztea gau horretako albistegia, eta hortik aurrera etengabe idazten hasten gara, bukaeraino, ez, platora iristearaino, 8 puntuan, apur bat lehexeago, platoan egoten naiz beti, eta hor ja, arratsaldean zer egindako lanaren fruitua. Eta batzutan platoan ere bai, ez da idazten azken momentuan. Bai, batzutan, gehienetan, ordenagailua eramaten dut nirekin, eta denbora eman ez dian hori ere bukatzen dut, ez? Askotan, gertatu daiteke gai konplexuren bat tokatzea albistegian, eta gai horrekin zabiltza buru belarri, baina albistegi oso bat daukazu egiteko, ez? Eta azkeneko gai horiei ere euren arreta dosi eman behar zaie, orduan, bai, pasatzen da, bai, denbora kontrolatze hori. Lortzen duzu deskonektatzea? Erabat ez. Oporretan joaten naizenean, bai, orduan egiten dut ahalegina benetan mozteko eta albistegiak egunero ez ikusteko, baina bestela egunerokoan erabateko deskonexio hori ez da existitzen. Niretzat, puntu horretan pertsonala eta profesionala hor nahastu egiten da, ez? Hori nik uste kazetari guztioi gertatzen zaigun zerbait dela. Saiatzen zara albistegiari zure ukitua ematen? Bai, noski saiatzen naiz, hor badago erabaki editorial bat, eta erabaki hori errespetatu egin behar da, baina esan dizudan moduan horren aurretik bilera bat egoten da. Editorearekin hartu eman bat dago, eta nik editoreari ere ematen dion niri iritzia edo kontatzen dion nola ikusten dudanik gai hori. Aurkezle izatea gauza on asko dauzka eta ez hain onak ere bai, eta gerta daiteke editorearen erabaki batekin ehuneko ehunean ados ez egotea. Orduan hor bilatu behar duzu oreka, ez? Nola kontatzen duzun, baina esan dizuten hori erabat apurtu gabe, eta hortik badauka, ez? Nola baiteko negoziaziotik ere badauka. Zein esango zenuke dela zure estiloa aurkezteko orduan? Esango nuke dela xumea eta zorrotza, zaizki gustatzen nola antzerki eta keinu gehiegirik ez zait gustatzen, eta saiatzen naiz eta tonua serioa izaten den normalean, eta ni nahiko identifikatzen naizen tonu serio horrekin, gertutasun apur bat ere erakusten, ez? Kazetari eta aurkezle izateaz gain, herritarrak ere bagara, eta gaiak uste badu behintzat, apur bat azpegiak ere aldatu, eta irrifar apur bat hori nik uste eskertzen dela etxean, ez? Naturaltasuna eta gertutasuna. Eta euskeraren aldetik, adibidez?
Ni oso eroso sentitzen naiz euskeraz lanean, oso gustora. Egia da, ez dudala propio nik erabaki euskeraz lan egitearen horri, ze izan zitekeen ETB-ren barruan espainolez ere lan egiten amaitzea, edo Parisen egon nintzenean bietara ere aritzen nintzen, baina bukatu dute euskeraz lanean, eta ni sentitzen naiz etxean bezala. Eta uste dut euskeraz bezala ez nukela egingo beste edozein hizkuntzatan, orduan eroso. Eta saiatzen zara zure ekarpenak egiten, ze askotan termino berri asko erabiltzen ditugu, kontzeptu asko, azalpen asko eman behar izaten dira, saiatzen zara zure berezko euskera hori plazaratzen? Bai, ni nafarra naiz, Arbizun gure euskalkia ere badaukagu, eta batzutan eta bereziki bere halako horretan, zuzeneko horretan, eta prestatuta ez dagoen horretan ateratzen dira gauza batzuk nahi gabe ere, ezta? Euskara batuan egiten dugu beti, albistegietan, baina noizean behin ateratzen dira, ezta? Eta gero beti sortzen dira termino berriekin eta zalantzak, baina horretarako ditugu ere bai, euskaran adituak, ez dakit nola esan, gure lana errazten dutenak eta laguntzen digutenak, eta haiekin hartu emana ere etengabekoa izaten da, ez? Edo termino berriren bat, edo oso ezaguna ez denen bat, aipatu behar dugu albistegian, nolabaiteko azalpenarekin ere saiatzen naiz ematen, ez? Eta adibidez zer esango zenuke, albiste onak edo txarrak ematen dituzu gehiago? Jo, nik uste, zaila da galdera hori, egia da, albistegi jartzen zaigula apur bat, albiste txarren etiketa hori, ez? Baina denetarik dago, badaude albistegi batzuk argiago eta beste batzuk ilunago, ez? Ez nuke jakingo esaten. Kaso txarrak? Ez dakit. Eta zen motatako gaiak gustatzen zaizkizu gehien? Esango nuke gizarte gaiak eta interes bereziarekin jarraitzen ditut nazioarteko gaiak. Gure albistegian, albiste garrantzitsuenak noski gertuko albisteak dira, Euskal Herriko albisteak dira, baina niri interesatzen zaizkit nazioarteko gaiak eta behintzat beti begi bat eukitzen dute hortan, bai. Eta uste duzu beharrezkoa dela, ezta? Azkenean gure ikusleak hemengoak dira, baina EITB-ren indargunetako bat da, korrespontxal asko dituela, nazioarteko albiste horiek asko zaintzen dituela, beharrezko ikusten duzu hori? Bai, eta ezin da saiestu. Gaur egun bizi garen mundu hau erabat globalizatutako mundu bat da, gurea zaindu behar da, baina ezin da ukatu gaur egun nazioartean denak duela eragina, ez? Hemendik milaka kilometrora gertatzen den horrek gurean ere izango du eragina modu batera edo bestera, eta hori kontatu behar da. Gure Euskal Herriko begiradatik, gure modura eta gurera ekarrita, baina kontatu behar da, horrek eduki behar du toki bat. Eta nola ikusten duzu gaur egungo kazetaritza? Ikusten dut erronka handiekin, oso erronka handiekin, ikuste kazetaritzaren historia markatuko duten aldaketekin. Eta ari naiz digitalizazioaz, transformazioaz, ez? Nik uste telebista, irratia, orain arte ezagutu dugun moduan, hori desagertu egingo da. Hedabideak bilakatuko dira nolabaiteko plataforma erraldoiak, ez? Eta herritarrak edo kontsumitzaileak arituko dira mugitzen plataforma batetik bestera muga horiek iaia existituko ez balira bezala. Eta hortan garrantzitsua da jakitea hori erabiltzaile horrek zer egiten duen, non klikatzen duen, zer irakurtzen duen, oraino irakurtzen duen, azken ordukoak bakarrik interesatzen zaizkion, eta horren arabera egokitzen joan, ez? Eta etorkizunera begira gazteengan pentsatu, ez? Z generazioa natibo digitalak dira, eta nahi edo ez, argi dagoena da, haien informazio iturri nagusia sare sozialak direla. Badakit erresistentzia handia dagoela kazetaritzan, ez dakit, kazetaritza hori sare sozialetara eramatearekin, TikTokera eramatearekin, nahiko iritzi kontrajarriak daude, baina nik uste dut hori ukatzen gauden bitartean, transformazio horretan, eraldaketa horretan atzean geldituko garela. Baina ari da, kazetaritzan niretzat ari da aldatzen, eta teknologiarekiko hasierako erresistentzia horiek
aldatu dira eta nik behintzat buru belarri ikusten ditut edabideak orokorrean. Eta adibidez nola ikusten duzuzuk kazetarion lana, ze orain ematen du edonor izan daitekeela kazetari, Twitterren gaur egun isa plataforma deitzen den horretan, edozeinek igo dezake argazki bat, istorio bat, bideo bat, eta askotan viralizatu egiten da hori. Nik uste ben desberdindu behar direla bi gauza oso desberdin. Gauza bat da kazetaria eta beste bat da informazio igorlea. Egia da informazio igorle gaur egun edozein izan daitekela, esan dugu isa plataforman esaterako, baina horrek ekarri du, gauza honak ekarri ditu noski, baina horrek ekarri du ere desinformazio izugarri bat, ez? Fake news delakoak eta dena nahasten da eta ez dakigu zer den egia eta zer ez. Eta horrain zuzen, nik uste indarra hartu duela, naiz eta batzutan kontrakoa pentsa daiteken, indarra hartu duela kazetarion lanak, ez? Hor gaudelako, benetan, herritarrei kontatzeko nola diren gauzak eta informazio landuago bat emateko, bere testuinguruarekin, kontrastatutako iturriekin, eta nik uste bi gauza horiek desberdindu egin behar direla. Adimen artifiziala ere hor dago, geroz eta gehiago erabiltzen da, geroz eta gauza gehiagorako aurkezle virtualak ere badaude. Beldurra ematen dizu horrek etorkizunera begira? Beldurra ez dakit, bertigoa bai. Bai, bertigo handia ematen du, ze argi dagoena da aldaketa sakonak ekarriko dituen zerbait dela, baina nik uste oraindik garapen prozesuan dagoenez, azkarra, baina garapen prozesuan dagoenez, apur bat berde dagoela, eta ezin dugula jakin zehazki kazetaritzan nola eragingo duen, baina GPT txata esaterako gai da sinesgarriak diren testuak egiteko, naiz eta akatsak ere egiten dituen, ez? Baina zerbait sinesgarria egiten dut. Karo, hori sartzen badiozu gaur egun dagoeneko dugun desinformazio giro horretan areagotu egiten du, ez? Orduan, kezka edo arrisku hori badago, ez? Baina noraino iritsiko da nien naiz ausartzen esatea, ez dakit. Baina argi dago etorkizunean oso ezberdina izango dela gure lana. Bai. Espero dudana da, inteligentzia artifizialak erraztea gure lana. Alegia, gu gai izatea, inteligentzia artifizial horrek ematen dizkigun erramintak erabiltzen. Eta inteligentzia artifizial horrek ez ordezkatzea profesionalak, ez? Zen ikustu dut albistegiek edo kazetaritzak orokorrean humanitate gizatasun hori behar duela, gizakia zuzentzen gara. Eta nik uste hori bakarrik zurraragizko kazetariok eman dezakegula. Fake newsak ere hor daude, adimen artifizialarekin geroz eta zailagoa da jakitea zer den egia, zer den gezurra, zer argazki dagoen manipulatuta zeinez. Zer egiten duzu horren aurrean? Hor saiatu behar gara kasu horretan beti lehen iturrira jotzen, ez? Eta nik uste gero eta garrantzitsuagoa dela gardentasuna, iturrien aldetik eta edabideon aldetik. Gardentasunez erakutsi nondik datorren hori. Eta ni behintzat saiatzen naiz, ez? Lehen iturri horretara jotzen. Eta zentzu horretan nik uste dut edabideak ere ari direla euren arauak ere eguneratzen eta datorren horri ere nolabait muga jartzen edo babesten. Seriotasuna kendu egingo dugu apur bat. Nerea, beti trajea jantzita agertzen zara. Zure erabakia izan zen edo ez? Bai, hein batean bai. Nik jantzitegiko lankideak dauzkagu eta haiekin aurkezten hasi aurretik hizketan aritu nintzen, kontatu nien ni eroso sentitzen naizela prakekin. Eta proba batzuk egin genituen, trajearekin ni eroso sentitzen naiz, ondo sentitzen naiz, eta ordutik ona, beti trajearekin, kolore guztietako trajearekin, baina uste dut azkenean nire estilo edo bilakatu dela aurkezle moduan. Euskal Herriko Merkel zara, zen Merkelek ere kolore guztietako trajeak zituen. Bai, gurasoek esaten didate, Merkel bezala hor egunero kolore bateko trajea, bai. Bai, eta anekdotaren bat ere izango zenuen, ezta? Platoan gertatu zaizun zailena edo deigarriena, ze izan da? Gauza asko gertatzen dira, zuzenekoak hori dauka. Bakizu prompterra daukagu, guk idazten ditugu gure pasoa, gure testua, baina gero prompter bat daukagu.
Hori da irakurtzeko erabiltzen den. Hori da irakurtzeko erabiltzen den sistema, justu kamerari itxasita dago, ez? Eta hortxe irakurtzen dugu, gertatu zait azken momentuan eta albistegi hasteko segundo batzu falta direla, regidoreak esatea, bueno, Nerea, lasai, baina ez dugu prompterrik eukiko. Claro, albistegi batean zenbat gai sartzen dira. Baina ezin duzu ezer egin, aurrera jarraitu behar duzu, ezin duzu platotik eskapatu korrika, hori horrela. Orduan, hori gertatu izan zait, eta, bueno, egiten duzu, nik ez egite etxean zenbat nabaritzen den, zure buruan, sekulako izan dela uste duzu, baina egiten duzu, ez, moldatzen zara. Eta olakoak, asko, hori, teknologia faiatzen duenean, gogoratzen dut ere bai, eta hau potoloa izan zen, talibanek Kabul hartu zutenean, atentatuak gertatzen ari ziren, gauza asko gertatzen ari ziren, ez, nazioartean eta bereziki Afganistanen. Egun horretan bertan, sistema guztiak huts egin zigun. Eskaletak ordenagailuko sistemak ez zuen funtzionatzen, bideoak ezin ziren fuseatu, ezin ziren bidali gero zuzenekoan emateko eta bar. Eta orduan lan egin behar izan genuen garai batean bezala. Wordean idazten edo paperean bertan idazten, teletiporik gabe, eta algenuen moduan olako kontingentzia erredakzio txiki batean, baina aldi berean polita izan zen, ze hor konturatu ginen zein garrantzitsua den talde lana edo niri mintzat sensazio hori eman zidan, ez? Denak benetan jartzen garenean, bakoitza bere aldetik jartzen, edozein baldintzatan atera dezakegu albistegi bat aurrera, ez? Ze albistegia egunero aurrera atera behar da, berdin du zer gertatzen den, hori hola da. Eta beti ordu berean gainera, ez da? Eta beti ordu berean, ezin gara atzeratu. Batean gertatu da, minutu batzuk atzeratzea, baina ezoikoa da. Nerea, Frantziako korrespontxala izan zinen, 3 urtez? 4 urtez. 4 urtez. Nola gogoratzen duzu etapa hori? Niretza da nire bizitza profesionaleko eta igual pertsonaleko ere etaparik politena eta aberasgarriena. Pila bat ikasi nuen, pentsa ni iritsi nintzela bertara 24 urte nituela, orduan kazetaritzan ere, nire lehenengo pausoak ematen, irratitik nentorren, eta orain atzera begiratzen dut eta iruditzen zait nahiko pauso ausarta izan zela. Ze, 24 urte, bere garaian frantsesa ere ez nuen menperatzen, oso gutxi nire burua aurkezteko eta gutxi gehiago, telebista ez nuen sekula egin, Parisen ez nuen inor ezagutzen, baina momentu horretan rock and rolla nahi nuen, eta Parisera joan nintzen, eta izan da, eskolarik onena izan da bai. Bai, zer eman dizu Frantziak? Zer eman didan? Gauza asko. Eman dit aukera oso jende interesgarria ezagutzeko, uste dut kazetaritzaren privilegio horietako bat dela, oso jende interesgarriari elkarrizketak egiteko, momentu historikoetan ere hor egoteko, eta asko ikasteko profesionalki, eta maila pertsonalean ere asko eman dit, noski. Eta kendu? Zerbait kendu dizu edo ez? Denbora. Denbora asko, zu badakizu oso ondo nola diren korrespontxaliak, eta lehen aipatzen genuen hori muga profesional eta pertsonalaren hori erabat lausoa da, hori desagertu egiten da, eta ematen duzu zure denbora guztia. Astelehenetik igandera hor zaude, zerbait gertatzen bada egon behar duzu, ze ardura puntu horrekin joaten zara beti, eta hori onartuta, korrespontxalia batera, eta zerbait potoloa gertatzen denean, interes handikoa, zure bizitza bilakatzen olako nebulosa moduko bat, eta zaude hortara, eta bakarrik hortara. Eta batzutan oso nekagarria izan daiteke, baina benetan da polita, azkenean oreka horretan merezi duela. Bai, ze albiste eman zenuen, zer da hor gogoratzen duzun albiste hori esan zenuela, hau hemen nago, hau kontatzen nago? Asko dauzkat, bate aukeratzea bakarrik zaila egiten zait. Batzuk onak eta besteak txarrak, baina markatu nauten gauzakola, iritsi berritan esaterako, egon nintzen, tokatu zitzaidan joatea, Mantxako kanalera itxasita dagoen kaleko oiana deitzen zioten migratzaileen kanpamendura, ez? Eta izan zen niretzat, zaplasteko bat bezala, migrazioaren dramarekin, lehenengo aurrez aurreko bat bezala, hor hartu nion neurria migrazioaren tragedia honi, eta horrek markatu ninduen hasteko eta behin, ez? Eta hortik aurrera,
bueno, ez dakit gauza asko iritsi nintzen, atentatu potoloak gertatu eta hortik gutxira, orduan giroan bazegoen olako, ez dakit beldur sensazioa zen, edo segurtasun falta, edo arnastu egiten zen, ez, hori, eta izan ziren eraso saiakerak, eta gauza guzti horiek markatu naute, gero, bueno, hauteskunde prozesuak ere nekagarriak, baina oso interesgarriak ere badira, eta gero txikikeriak, historio pertsonalak ere, eta apur bat, albistegiei apur bat beste tonu bat emateko balio duten horiek nik asko gozatzen ditut, eta horrekin ere gelditzen naiz. Zer karritu zintuen gehien frantziarren gandik? Ze normalean atzerriragoa zenean ja buruan ideia batzuk izaten ditugu eta gero aurkitzen duguna askotan oso ezberdina izaten da. Zer harritu zintuen zu? Bueno, egia da, Frantzia gauza bat dela eta Paris beste bat, ez? Estatu Batuak eta New York izan daiteken bezala, hiriak asko zanitzagoak dira eta aurkitzen duzu denetarik, ez? Ez ziurrenin nire esperientzia litzake berdina izango, Frantziako herri txiki batean izango banintz, ez? Baina, oro har, bai iruditu zitzaidala, apur bat zaila, hasiera batean, sektoreko edo gure ogibideko jendea ez den horrekin hartu emanean jartzeko, ez? Bakoitza oso berera doalako, nahiko individualista iruditu zitzaidalako, arbizutik nentorrelako igual ere, baina ez, bestela gero nire txoko egin nuen, eta batez ere niretzat nire esperientzia erabat aldatzeko balio izan zidana da, frantsesa ikasi, eta hortik aurrera ja sentitu nintzen askoz integratuago, askoz lasaiago, askoz gustorago hizkuntzak egiten duena, ez? Hona etortzen zarenean, euskara ikastea bezalaxe. Niretzat hori izan zen klika. Eta ze ohitura hartu dituzu frantziarren gandik? Ze ohitura hartu ditudan? Ez dakit, beti bageta erosten duzu? Bueno, igual exigenteagoa naizela ogiarekin, akaso hori izan daiteke, ez? Baina nirekin ekarri ditut, bueno, esan behar dut, ordutegi aldetik ere, bazkaltzeko eta afaltzeko nire ordutegian nahiko frantsesak direla, bai. Ez zait, berandu afaltzea eta bazkaltzea gustatzen, eta gero, errazeta pila bat ere ekarri ditut nirekin, eta ez dakit zer gehiago esango nizuken, musika ere bai, Frantziako talde desente eta artista desente jarraitzen ditut, gustatzen zait, eta gustatzen zait bat ere, hain etapa kutxuna izan denez, sentitzea oraindik lotuta nagoela. Kostatu egin zaizu Euskal Herrira ohitzea? Ez, Euskal Herrira ohitzea ez, egia da, korrespontsal moduan zaudenean, ni Frantzian nengoenean, negoela benetan hortan sartuta, eta hango gaiekin, eta apur bat martziano bilakatzen zara, gai jakin batzuekin, eta gero hona etortzen zara, eta konturatzen zara gauza asko bazterrean utzi dituzula, eta berriro eguneratu behar zarela, hemengo erreferentziekin, hemengo xehetasun guztiekin, ez? Baina hori, aste gutxien buruan hartzen duzu, eta bestelakoan Euskal Herrira etxera bueltatzea da, orduan kostatu zentzu horretan ez. Ez zara Arbizun bizi, askotan joaten zara etxera? Bueno, nahiko nukena baino gutxiago, egi esan. Bai, Zesarritan gurasoak etortzen dira, Bakion bizi naiz orain, baina niretzat Arbizu da oxigenoa. Arbizu da airea, Arbizu da etxea, eta nik uste Arbizun sentitzen dudan bake hori ez dudala beste inon sentitzen. Reparastarren zagakoa zara, zeuk aipatu duzu Mikel Reparaz EITB-ko nazioarteko burua, zure lehengusua da, Pello Reparaz zetak taldeko abeslaria ere bai, badago beste lehengusurik horre saltoa emateko prest? Nire aizpa musikari nahiko lotuta dago, arte zuzendari moduan, eta bideoklipekin, eta artisten irudia eta eramaten, baina gehiago kameren atzekaldean aritzen da, eta gainontzekoan artistak bai, baina fuko aurrean ez, beste modu batekoak, bai. Igual urrengo belaunaldiak. Bate daki, bai. Azken galdera, Nerea, non ikusten duzu zure burua 10 urte barru? Oso, ez dakit, galdera zaila iruditzen zait oso aldakorra da, telebista ere, eta kazetaritzari lotuta eta aktualidadeari lotuta, hori seguru edo behintzat nik nahi nuke. Eta horren barruan non, batek daki. Hemen etxean oso gustora nago, nazioarteak ere deitzen hau, edo erakartzen hau, ikusiko dugu.
Eskerrik asko benetan, oso gustura egon naiz elkarrizketa honetan, eta uste dut jendeak benetan nolakoa zaren ezagutzeko aukera izango duela, sarritan telebistan transmititzen duguna oso ezberdina izaten delako. Pozten naiz. Eskerrik asko benetan. Oso konprometitua dira galderak? Telebistan ematen duen bezain serioa zara? Ez nuke esango serioa naizenik, egia da nire denbora behar izaten dudala jendearekin konfiantzazko erlazio hori lortzeko, baina orokorrean irrifarra asko egiten dut. Serioa beraz oso serioen naiz. Asmatu alduzu inoiz albisterik? Ez, sekula ez. Inolaz ere. Gerta daiteke akatsen bat egin izana, baina nahi gabe izango da kasu horretan, eta gertatu bada, zuzendu eta listo, gertatzen dira halakoak. Askotariko albisteak ematen dituzu. Ze albiste mota idaztea kostatzen zaizu gehien? Kostatu, bi zentzutan ulertuta, kostatu gai konplexua direlako, batzutan gai ekonomikoak izan daitezke ez, eta azken boladan, azken aldian, Ukrainiako gerratik ona, gai ekonomikoak pila bat lantzen ditugu, eta horietan, denboraz eta patxadaz, ez? Eta kostatu barruak mugitzen dizkidalako, eta gai latzak direlako, eraso matxista gertatzen diren aldiro, edo hilketa matxistaren bat gertatzen den aldiro. Aurkeztu duzu gaur egunik biharamunarekin? Ez. Eta benetan esaten dut ez da trampa, ez dut alakorik egin, akaso gazteago nintzenean edo hasi berrian nintzenean praktiketan eta holakotan, apur bat, akaso, baina ez orain ez dute alakorik egiten, eta gainera kontuan euki nik arratsaldez lan egiten dudala, orduan badokat bentaja hori. Aurkeztu zure burua Arbizuko hizketan. Nahi izena Nerea Reparaz da, kazetaria naiz, Arbizukoa naiz, eta guai naiz ETB bateko albistegileek aurkezten. Ikusten duz bien bezala, Arbizuko hizkeran dena ulertzen da. Eta listo? Arbizuko hizkerien, da? Oso ondo.